etorri ipuin kontaketa berezi honetako bigarren saiora. Orain gauzak serio jartzen dira, bai? Hemen, danok, urduri gaude, heldu zein txiki, beraz, hemen eskatzera nator, isiltasuna eta gehien bat disfrutatzea. Ipuinetaz disfrutatzea. Zeren eta lehengo saioa izugarria izan baldin bada, hemen batzuk errepikatzen zaudete saioa eta zuek jakiko duzue. Oin bigarrena, harika zura